aurtengoa laugarrena da. Hasi ginen Euskararen alorrean, Euskararen erakunde publikoan hizkuntza kalitatearekin lan egiten dugunez, eta bai Euskara teknikariak, itzultzaileak eta Euskararen profesionalak inguruan ditugu, beti zalantzak agertzen dira Euskararen zuzentasunari buruz, eta pixkat zalantza horiek argitzeko ikastaro berezi batzuk antolatzen hasi ginen, batez ere irratietako kazetariendako eta itzultzaileendako, eta urtez urte ohartu gara badirela internetan hainbat baliabide azkenean jendeak ez zituenak ezagutzen. Eta zalantza horiek argitzeko azkenean bakotsak jakin dezan nun bilatu hori dela interesgarriena. Eta orduan antolatu genituen nolabaiteko frantsesaren kalkoak zuzentzeko ikastaro berezi batzuk, ze existitzen da materiala gazteleratik euskarara eragiten diren kalko okerrak zuzentzeko, baina frantsesetik ez. Orduan lehen urteetan pixkat hortan hasi ginen, Euskaltzaindiarekin dugun hitzarmenarekin ere Euskaltzaindiaren hiztegia izan zen interneteko baliabide berria agertu zenean ezagutarazteko aukera bikaina, eta geroztik beste olako tresnak agertu arau horiek aurkezten ditugu. Eta horten laugarrena izango da Euskaltzaindiarekin, Eusko Jaurlaritzarekin ere itzultzaile automatikoa Itzuli eta Itzuli Plus tresna barra aurkezteko, ze horrari gira gu ere iparraldeko korpusa biltzen eta itzultzailean sartzen Euskara frantsesa itzultzaile automatikoa hobetzeko. Eta Euskara eskuz esku, Euskaltzaindiak joan den urtetik linean ezarri duen, justuki Euskaltzaindiaren arauak iparraldeko jendearentzat euskaraz eta frantsesez aurkezteko tresna. Beti hildo beretik segitzen dugu, baina hartzen gara urtez urte badirela berrikuntzak eta horiek merezi duela jendeari aurkeztea. Hori da betiko galdera, ez? Euskaltzaindiak berak galdetzen zuen baote den iparraldeko euskara baturik. Eta euskara batua zer ote da, azkenean ahozkoan baote da baturik. Azkenean zalantza horiek bakoitzak euskara erabiltzean argitzen ditu, bakoitzak hartzen ditu bere erabakiak. Guk saiatzen duguna bederen da Euskaltzaindiaren hiztegiak ontzat ematen dituen hitz guztiak euskara batua dira. Batzuk iparraldeko marka dute, bestek bizkaierakoak, bestek sibererakoa, baina horiek guztiak batua dira. Eta orduan jendeak hori jakin dezan ere importantea iduritzen zaigu. Beti joaten gara baturantz, idatzian denek elkar uler dezagun, eta euskara ikasten ari direnak ez daitezen gal, baina hau, esan dezaket, hau ezin dut erran, nola ikasi behar dut. Orduan, batua, Euskaltzaindiaren hiztegian den puntutik batua da. Gero, bakoitzak baitu bere berezitasunak, eta ahozkoan bereziki bakoitzak badu bere mintzatzeko era. Ni zurekin orain ez naiz ari iparraldeko batuan, zuetzarelako iparraldeko batuan ari. Orduan bakoitzak albadu egokitzen da, eta ezin badu egokitu, berearekin egiten du, eta elkar ulertzea da helburua. Euskaltzaindia momentu honetan eta gaurko ikastaroan egiten ari dena da gizarteratzen, jakinarazten, eta hori importantea da, ze azkenean arauak lantzen dituzte, gogoetatzen dituzte, eztabaidatzen dituzte, baina gero berbada jendeak ez ditu ezagutzen. Eta orain arteko tresnetan, Euskaltzaindiaren hiztegia bazen webgunea, eta duela 2 urte aurkeztu genuen Euskara Batuaren eskuliburua ere oso garrantzitsua izan da. Hor, zalantzak argitzeko tresnak sortu dituztelako. Bada paperezko bertsioa, baina interneteko bertsioa izugarri baliagarria ere, eta azkenean norberak zalantzak dituelarik horra jo dezake eta galderak hor argitu. Eta orain euskaraz eskuz esku tresnarekin ere, frantsesez galdetzeko aukera bada iparraldeko jendearentzat. Hori atariaren zati bada, Euskaltzaindiaren atariaren zati bat, eta hor agertzen dira nolabait iparraldeko euskaldunek dituzketen dudak argitzeko tresnak. Adibidez, bada aorganikoa duten hitzen zerrenda bat. Eta maiz gertatzen da orain gaur egun jendeak ez dakiela kirola bat edo kirol bat erran behar den, edo finala bat edo final bat, eta hor argitzeko, zalantzak argitzeko, posible litzateke beste hiztegietan begiratzea, baina nolabaiteko olako informazio talde bat edo biltegi bat edo egin dute euskaraz eskurekin, eskuz eskurekin, eta gero beste hainbat adibide orain ez ezkidanak bururatzen. Orduan Eusko Jaurlaritzako terminologia arduraduna den Araceli Díaz de Lezana etorriko da bera, proiektua berak eraman du, eta informatikaria bera ere. Beraz, teknikoki gauzak nola funtzionatzen duten aurkeztuko dute,
Eta hor, Euskararen erakunde publikoan gu ari garenez eiekin lanean, ari gara iparraldeko Euskara eragileekin hitzarmenak izenpetzen, bai itzultzaileak, bai irakaskuntza zentroak, argitaletxeak eta bar, eiek duten frantses Euskara itzulpen korpusa biltzeko eta hori itzulin sartzeko. Orduan, itzultzailea inteligentzia adimen artifiziala da, oso adimentsua da, baina ematen bazaion informazioa are gehiago izan eta are eta aberatsagoa orduan eta hobeki funtzionatuko du. Eta orduan ematen bazaizkio bakarrik, hori, kirolari buruzko informazioak hortaz bakarrik jakingo du. Baina ematen bazaio alor guzietako informazioa orduan denetatik ikasiko du eta kopurua gero eta handiagoa eta kalitatezkoagoa orduan hobeki funtzionatuko du. Eta orduan guk parte hartzen dugu hortan, baina Arazelik eta informatikariak orain izena ez dut gogoan, horiek aurkeztuko diguteia sakonkiago tresna eta itzuli plus tresna barra eta nola funtzionatu behar den. Pentsatzen dut jendeak dituen zalantzak argitzeko ere unea proposa izanen dela eta behar bada kritikak egiteko eta denak entzuteko presta. Azkenean Euskara eremu guztietan izan behar delako, eta gure ustez interneten badu presentzia handia eta garrantzitsua da, baina gero hoiei esker ere gure lana erresteko eta gure bizia erresteko eta hain zuzen eskupean dugun tresna bat izanik oso gauza interesgarriak egiten dituzte hortan ari direnek eta Eluiar ere aipatzeko, adibidez ahots sintetizagailuarekin ere ari dira lanean eta hori eguneroko bizian toki guztietan ikus dezakegu. Berriako egunean tresnak berak irakur dezan euskaraz garrantzitsua da, baina laster nahiko genuke autobus konpainietan hemen ere autobus geltokien geldilekuen izenak euskaraz entzutea eta holako tresnei esker izugarrizko lana aurrezten da, ez da denak grabatu behar banaka-banaka eta geldilekuak aldatzen direnean dena aldatu, baizik eta tresnari idatzi zeman eta berak irakur dezan. Ordan, azkenean gauzako oso laster doaz eta euskara horrere laster egokitu behar da eta eskerrak badirela olako egiturak eta ari direnak lan hori egiten eta gure ustez garrantzitsua jendeak hori jakin dezan ere, gero erabil dezan eta ideia berriak izan ditzan ere, eskara berriak egiteko adibidez.